erabaki bat hartu beharko duzue. Eta da, zuen artean, erabakiko duzue, zuzenean, nor izango den lehendabiziko finalista. Proba, zuzenean, egin gabe. Aiora elegitu, bastante duelo itxu. Nekane. Merezi duela uste dut, besterik gabe. Ni gorrotxe izango bat. Baina merezik batez, Nire botua da Aitorrentzako. Aitorri emango diot. Aitor, zorionak, lehendabiziko finalista! Eskerrik asko. Oaintxe dago, finalerako bigarren txartela jokoan. Ordon, ze proba mota izango den, eskalada izango da. Ez ditut bizitzan jarri. Gogotzu bintz, bana, gogu duket exageraua. Neskamutilak, badakizue, final handian sartzeko bigarren txartela jokoan. Proba hasiko da, 3, 2, 1, hasi gotzen! Pentsatuak! Pentsatu! Zeleta, hankalako zuen erekordan. Bai, banoa. Zeleta? Nik ere bestean duela, ezin du! Kabroia, atea, hanka Ezin du, joder, nik ere bestean duela! Hankapu jadun bakarrik eta! No joder, eta. Nik nahi ditxia. Bai. Lloro! Hostia! Jo, familia! Zuengatik! Bigarren finalista, zorionak! Izan stitzen eta etxak. Finalean sartzeko borrokatu behar da. Zuek presta dute ja, berriz ere borrokatzeko, aukera hau aprobetxatzeko eta pentsa, azken aukera izan daiteken. Ordon, guztiok, zuek bilok izan ezik, nirekin etorri. Zenbat txartel geratuko dira final handirako. Horixe da, une honetan, Aiora, Zeleta, Gorrotxa, Eierren eta Gontzaren burua ustea. Garbi dagoen gauza bakarra da, 3. txartel bat badagoela. Eta dolo berri bati aurrin barko diotela, Invictuseko paradisuan sartu nahi baldin badute, Nekane eta Sudupekin batera. Baina ez ahaztu hemen abentura honetan, sorpresak ez direla inoiz bukatzen. Beraz, adi egon. Izan Invictus! Bueno, ikusi bihar. La hostia. Ja, siga. Baina bustitzen hasiko naz, ja, directamente, toma por culo. Julian pasatzen bada, gue bai. Zenba, gaixo izba? Aba, Julian. Zer moz, ondo? Ondo, mentxe. Vale, bea, jarri hemen denak, erori gabe albada. Soka puta hauek. Venga, Gorrotxa, hor sokaren atzian, venga. Bai. Bueno, Isma, hemen txokazu kuadrilla beste behin. Egunon. Egunon bai. Egunon bai. Azken proba ja. Azken probatzea, batzu ja urduri. Normal, ez? Normal, nire bai ikusteko. Gogotxu. Eldu dire azkeneko kartutxuk, eta hemen eman barra dago, bertzela bakizu. Azkeneko kartutxuak, pentsatu singularrean. Kartutxo Azkena. Guain dena eman barra dago. Aiora. Pizkan nervioso nagoz, soka pre ikusita eta kolgatu behar dugun aurreko proban honintzen. Bai, etzinen zubera eta Zeleta ez dara. Pero bueno, ikusiko zer zehazki zer den Imarreko lana edo. Tranquil hartu bide. Eta Gontzal. Nahi hobez hitz egin asko, eta egin. Listo. Bueno, eta Gorrotxa, Laister, gaur, dena eman barra dugu hemen. Gaur ez, oin. Oin, hoi da. Eta bueno, lehen esan dizuet, Nekanek irabazi duela 2. txartela, normalean irabazten denean, irabazten duenak izaten duela podere bat, baina bueno, kasu honetan gehiegi izango zara, ezta? Eta karo, beste aldetik hementxe dago, Isma, garbi daukazu? Garbi dakat, zein emango nioke, nominazioa positiboan uste dut, proba honetan, baina iruditzen zait momentuan dagoenak, ez dala justu izango. Ni esatean horbaiti bakarrik ezabatzea. Ni uste ja momentuan gaudenak, erakusteko zen mailan dakagun, nire ustetan honena da danak artean egitea eta ni inoriz ez zabatzea. Gaur libre? Libretzen ez. Bueno, ez dakit nor izango zen, baina, justua, ez? Bai. Ordon, proba azaldu aurretik, hemen txitugu gure banderinak, eskerrik asko. 5 kolore, 5 partaide. Aukeratu. Eta bueno, ja kolore horrek suerte ematen dizueten edo
Laranja, Gorrotxa, Orilla, Gontzal, Gorrilla, Aiora, zuk berdea Jerren Borda, eta... Izan barrizun beleta, oigan beste entzuna. Zeleta, kolorea urrilla. Barkazan. Bai, lasai, Bueno, proba. Potentia. Finalean sartzeko 3. txartela jokuan. Zer behar duzue? Zuen koloretako banderina niri entregatu. Ez hau. Baizik eta beste bat. Ze hau da jakiteko ze kolorea zein zuen. Probari hasiera ematen duanean, inbar zute salturetara. Eta poza bat ikusiko duzu. Poza horretan daude okin bikiak. Hau da, banderinak baina uretan sartuta. Orduan, inbarko duzute buzeatu, sartu barrenin, eta atera banderinak baina mosketoia askatuta. Ez soka, ez tiratu, ez, atera mosketoia. Dago lotua eta klak. Hori da, behin hori lortzen duzutenean, gora eta erreka jarraitu, eta iritsiko zeretona Weaver honetara. Eta hortarako daude sokak. Orduan, soka hori erabilita horratigo. Handik ez? Lan hori inbarko duzu, handikan hasita. Eta handikan, gimnasio egin duguna. Goiti bera, eta bukaraino. Kontuz, ibili mesedez, erortzerakoan edo jeisterakoan. Beti gogoratu nola zaten nuen Biancarekin batera, sentadia bezala, makurtuta banka. Orduan, eroitzen bazarete berriz ere hasiera joan, eta berriz ere iko, eta egin lan hori. Orduan, azkenian, helburua da, zuen banderina niri entregatzea. Txigutan hartugun banderina ez? Urreztain hartugun. Hor, bakoitzak bere koloria noski. Orduan, memorizatu ongi. Gorrotxa, laranja, ondo. Eta garrantzitsuena, irabazleak lortuko du finalerako 3. txartela. Baina eta azkenak utziko duela jamentxe bertan. Eta bestiak ikusiko dugu. Talo, zer espero zuekin. Bueno, Zeleta, zer diozu? Nervioso Bai, aukera. Nik beti egaz aukera, baina beti galdutxot. Beti bigarren gatzena. Kauen, Ez dakit presiopian aritze horrek edo... unifikazioin sartu bat eta danak kagautxo dana. Nervioso ipintxena o... Kontrolatu burua. Naparra, buru makur, Ez. nervioso edo... Kontzentratua. Weberran aspaldi probatu genuen, ez izan nuen besungatik probatu, eta lehengun gimnasioan probatu genuen, eta benpin pasan dituen. Hau da bertze gauza eta mugitzen da hemen ere bai, gimnasioko ez da mugitzen, aurre luzegoa da, a ber. Aiora, neska bakarra mentxe, Euskal Herri oso hartzen dago. Euskal Herriko neska denak eta mutil batzuk ere bai, segurazki, hor zurekin. Bai. Hauek irabazteko, bai, modun bai. Aukerakin, bai. Proba polita behintzat. Gontzal, Horrekin bat, polita. bakarrian uretan etxarela hain ondo modatzen, naparra ez ere. Beldurra ez da. Gorrotxa, saltua bai, goiti beti zuere 80 kiloekin, lehenengo izango zea uretara eroitzen. Hostia, hori da. Baina eta gero, Gero bat dana, matea? dena matea, beti bezala. Beti bezala. Bueno, ja, errante ja nospatira egiten duzun. A ver. Bale? Bueno, Zeleta, landa dizikoa. Joan, aldatu eta burua lasaitu. Venga, Lasai asko nahon. zuk ere bai, lasaitu eta venga. Bai. Zure buruarengan konfiantza. Neska, borrokalaria, aldatzea. Animo, Eskerrik asko. Proba honein, disfruta bintza. Dana, matea, gabil, so. Aitzakiarik ez, Eurra. Segurra, Venga. Egiteko polita, ikusteko polita, baina zaila iruditzen zait. Homen arroan ez dut esango, baina etzako pixkat zaila, baina bueno. Zailtasunak ikuste dizkio berriz soka Weaverran engantzatzei. Horrek diot bizka beldur. Ez dakitzen bateko profundidade izango duen banderinak hartzeko, horra burua hotz mantendu beharko da, ez itxo eta ez bete segidun. Puseu bastante bajatzena. Ero berrekan bepilurrik ez dugu eta korrik bastante ingutela pentsetot. Weaverran konfiantza askoakak, teknika batez, baina, bueno, nire teknika partikular bat asmatu dut. Nun indarra behar da, nun resistentzia behar da, eta arlo hortikan, alde hortikan, lasai eta konfiantza dakar. Bai, beste izango zala, ostras, baina... Atxai guzti dut, hemen, jende oso apretatuta dut, eta... Irabazte izango zain ja. Beti zinara guizia, nire kontrarixiko horna. Ez dakit duketan limiti, da ez toak itzen nora hartaldoten heldu, kapasan ale lehengotek igual nekagun deuskaztiko da bertan lateko. Da, ez dakit, kapasan ale gui horra pastako urrat, egule sekaderun agertzeko. Oin da etxeko garaia ez, oin hau Fenix moruan ez, resurgidu baina... A ber, jara egin duganaz, da egin dut, eka bizo, tonteixa bukatu dira ja.
Neskamutilak badakizue, finala hundirako 3. txartela jokoan eta azkena etxera badijoala. Sorte hon eta onenak irabarazala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, jauzi! Ondo egin, ondo. Inetik gero azpitik, inetik gero azpitik. ¡Puta virgen! ¡Joder, hostia! ¡Hostia! Venga, venga, Llora, venga. Zai, Llora. Arazoak? Oka, eski. Venga, venga, venga. Aupa, Seleta. Hostia! Venga, bukatu, bukatu, bukatu. Aupa, Hostia! Tío, posa, kendu tarantzio azkenin la hostia! Zazoin zan! Eta gogorra bintzen duzu ixe, Inazio, baina baldin gogorrotxo. Asko mogitza banda, eta guzu mindu. Kizutxo ez dela bata eusan panderinek. Hostia, ezin soltu mosketu jar nazi bete azte. Zata bantetan nahi eba.
Nantxo, pixa berago, baina, trago pixka, baina... Bueno, Zeleta, azkenien lortu duzu, azkenian, finalista, hirugarren finalista. Arantzi, Arantzak enduta joa bintzat. Pare bat bintzat. Kostata! Joder, leugarrena, atzapetzen tercera la benti izango da, baina azkain leugarrenin. Leugarren duela horren ditzen. Mira, hortzen dago Aiora, hementxe dago ja Gontzal, bestiak hor. Ba, orain, bueltatu kanpamentura. Eskerrik asko. Eta, bueno, hantxe dauden, ekan eta itor dagoeneko. Hau dator, Ah, bai, vale. Venga, eskerrik asko. ongi izan, ikusko golkar finalian, venga. Apa, venga. Oin aberdian orden azkena. Azkena badu jotxera, venga. Lana bukatu behar da. Venga, Aiora, teknika landu, teknika. Pentsatu nori barden hori ongi. Rituxe saia egiten ari da. Lehenengo gorputza eta gero handak. Importante da dira. Ez, bakoitzak beria. Lehenengo gorputza, hori bai. Venga, Aiora, venga. Bueno, ba, Aiora, bigarren puestaz beretzat, ez duzu irabazi, baina momentuz ez zoaz etxera. Venga, animo, neska. Alpa Gorrotxa, venga. Ondo, Gontzal. Poliki. Venga, Gontzal. Venga. Barruan ere, osea, papá, Asier, lehenengo enborratik pasaba duzu soka, Bueno, ba, Gontzal, banderina Urilla, ongi. Bueno. Dios. Hierren borda, ondo engantzatu. Dios. Baitxe eskatu duzu. Duelu hau, bukatu behar da, bai ala bai. Bukatu beharra dago. Hortik iristen zara rokatik, Jerren. Zu saltoa. Bai, Jerren, bai. Gehiago hartu. Gorrotxa. Bai, Jerren, orain. Bueno, bazen garaia, Jerren. Heldu dana. Eta bota, gero. Dena batera bota. Jerren borda, gora, venga. Azkatu eza, bale. Hor zaude, behitu, Fum. Hori ez, eskertakoa. Ya estoy liando, Bale, Gorrotxa. Ezkerran dakazun zoratillo hoi. Heldu. Eta gora botan. Eskuinean jarri punta, heldu punta. A ver, eskuinean jarri punta. Puntxakin Eskuinera pasa. Heldu.
Hoi eskerra? Pero, una idea puta madre. Ez zan enborran luze? Azpili pasa bartzaren enborran gainean jarri? Jaren berdin. Ez zan enborran gainean. Ondo! Venga, punta bat egin eta beste puntatik hartu. Oide! Ya está! Joder! Venga! Poliki, puntu. Bueno, eman niri banderina, Gerren, Gerren borda, behintzat etxera joanen noan ikan, bale? Gorrotxa, gora honetan azkena, beraz, ermoko bide hartu barko duzu. Hemen bukatuko da zure abentura, bale? Venga. Mierda. Nik ez behintzat. Antagon? Zintzatu zure berdea? Txulo nahi gabe. Nik zen. Eska, atera goiti. Jo, nire atera goiti. Kamino le bai. Bere ateunik. Tenía bertan, Oi, animo, tío. Horrezo puta agreketa. Anerti. Gutxo batu ez da. Ongi pasatuek? Ongi pasatuek? De puta madre, baina. Hau, Teresa Camino 6, eta Jontxu da Ismai. Baina Teresa egizun bat. Teresa da beran inguru guzti, eta ekipoa azkenin. Posta bazte baina. Azkenin beleguarren egizun da, tio. Gorria, Aiora. Aiora, Ah, Zeleta. Korrika dator. Bai, Zeleta. Gara ikurra ekin gainera. Bea bakarrik? Bai, bea bakarrikan. Gara ikurra hoi neria da, Apa, Zeleta! Zein asko posteko zari baina. Kombinator. Lan? Ondo? Ondo. Orionak. Eskerri asko. Eta ze pasaba ba? Zizartitaz blaiz, hau? Urutan. Ah, urutan? Izen da, harri batetik saltu eta 5 metro. Banderin topo biherre behan gainin. Da gero, ubi berra. Da soka buzuki bota bihar ubi berra. Soka ningon, da ubi berra pasau bihar. Ubi berra gau, Ez, Tartikin? Luzi. Alde bat dibesta. Bat gaur etxa. Azkan egin bakarra? Soka esatizun. Ja. Ostia. Ahí. Soriana da nahi, kabe. Ja. Mierda, hostia. Bueno, y pasa un dega de soka azkenian, ¿no? Joder. Esan garbixe bai, baina iunik uste esan dana. Atxian kolorit, musgut, beko zikinana da. Dana bat egu esan da, justo berdik uste esan, jerrenena. Dana gantxon bia, ba. Jatu nato goztina honik uste neuri. Beste iruleu bertan. Da neuri uste urdin honda, azpixen. Jota ezin arte, jota guante, urpizkateran, jata tirulez gero. Urdina hartu dezu, Bai. Traidori, Hauze txegartu duten, iztozuna salako eta urutan gixen ikusiko salakun edo. Pozo dela, hostia.
Oin, urdine, bukaeran urdine hartzen. Paketero, paktu, bioton zego zametik aurra. Paktoi etzio ya, paktoi, hil obizizio ya. Paktoi etzio hor, hil obizi. Kauen, dios, bate bat diratik mama, tira, asko postizari baina. Txar, laugarren aldiz, ja, bazen garaia, Oin baskarixiko birurok. Postu baten. Oin baskarixiko birurok. Mira que vengo guageit. Baita esi. Eski, la hostia, lehenengo duelun, sokan be, lehenengo dueluntzan. Ridikulu. Hemen be, gortxas bi banderin. Atzo bigarren nekan egezin irabazi, la hostia. Gaur bintzen bai. Bai, dios! Finala, ja. Ia, nitzeko beste izango da, ja gaur askin doina kala, eta izmako estate elegidu. Neu esango nuk. Finala automatikamente sartzeko. Merezia bena gehizien edo, eta bestik ez dakit. Ziste horken, amorrua. Penia, ben gustan eguan, gustora. Penu isa basauta da, ja, ben gustora. Eta ben ja, fina ikusi eta ja, oila sos. Naita ezin. Bueno. Espero ridículo ese itxian. Kristonak, gabela hostia. Eus izan helburu, zeu esatezen dune, finala eltzi. Txelera hemen ikustia espero genuen. Seiz posti bat ere. Batez. Ikusti baino nahi honean, zai guztia. Ero muntxakun. Beldurtin, diat! Ni bildurri etxau bat, nire! Bildurri. Zerajun bihar. Hostia. Hemen posik hemen. Oiuta da, ni posik hemen. Oso posik. Elaxe da. Hostia, baten espada be, arantzik enduko bat. Horro. Ergeituta. Gorrotxa, ya está, pasada. Hau joko bada, batzutan irabazten da, beste batzutan galdu. Akizu amorru bat, ha? Bueno, ya está, zu egon lasai. Bai, lasai bat, baina. Urruti iritsi zera eta kitxo. Bai, baina, nahi sakona zer. Ba, hartu lasai, bale? Ez da mundu bukatzen. Horregatik. Bueno, mundu ez da bukatzen, baina zuretzat aventura bai. Orduan, bueno, zu haintxe bertan kagatok zan erekin, momentu batean. Eta zuak irurok, ez duzu irabazi, baina txat azkenak izan. Orduan, horrek zezen nahi du, ba, guainikan gurekin jarraituko duzuela. Orduan, atxoden hartu, eta izango zen ere berri. Ego ze Gorrotxa gurtu, zaila bera badijua, eta izan da gara. Bueno, animo, Gorro, gorro, mekabintzoz. Rima dira bastea, hostia. Mekabintzoz. Margatu, Lase. Zertu barrua, zerratik hanbiztu honen agarra hainbesteko amorrua edo... Gogoan egalago zeritzeko. Jauna joatzia da, hostia. Oin triste. Joder, triste zurren. Joder, ya pasau da baina. Bueno, biztan da, hobetu duzula, kilo batzuk ere galdu dituzula, entrenamentuak eta hor daudela, baina gehiago materik bazenun. Nietzako bai, baina bueno, ikusten zanik ekipoko forman gitxien eguala, biztako esan. Ni dana bai. Latu zu jarrera azken aste honetan. Eta hoi, uste eta hasieratik txipa berinekin egueko maizineke, segurazki, horrein hobeto hono zenula. Baina, bueno, hobekuntzan aurrena da, eta bueno, beste ritmo batean, baina... Segidu, bio, bestela. Baina, benetan horre, pena hori sentitzen denean eta benetako negarra da. Etxara aktorea, osea, biztan da, ba, benetan momento sarro bat pasatzen izarela. Putador. Ba, bai, ba, hori ere, bueno, eskertzekoa da ere. Nietzako da, bakizu, da hostia. Horren hemen disfrutatu duzu. Joder, betxe gisa baina hoixo. Bai, Ba. Ondo pasa duzu.
Oso. Gero ezagutu zuen jendeare, lagunak eta benetan gauza politia, ez? Hori, niretzako ez da gaitzik. Jendia dana... Barkatu. Lasai, bote, lasai, bota, barruan dakazuna, lasai. Bueno, jazta. Sí, bera eta jaugaz, da bueno, segi otau. Nork irabazi ordu? Nekane edo potro zuri. Hori da, zui nahi duzuna, benetan hor seletare hor dago finalia. Seleta bakizu zen faioaken. Bai. Burua. Aukiko da, kriston, besua kriston, ez da, baina... Burua aukide da, nariak, baina... Orduan burua... Bai, nik esate izut burua, beti burua, eta gero gero ikusi. Baina geratzen zaizu, dios, final horretan sartzeko edo lehiatzeko zer hori, ez? Espero beste urte bat dian eritzia eta alegintzia finala sartzen. Osea, beste urte bat, beste alegin bat. Beste alegin bat, Ni entrenatzea hasiko naz, eta horrengo dauko, nik horre potatze bat, Nire gorrotxa gauza bat egon zut. Uste eredu bezala, izango zea pertsona bat telebista ikusten dugunean, nola posible da hobekuntza hori lortzea, nahiz eta kirola ez izan. Orduan nintzak, eta gauza berize bat izango da, finala parte hartzeko behintzat ni aukera emango dute. Aukera ematea uste, detaile politiko. Final horretan parte hartu, baina ezin du irabazi, lehiatik kanpo dago. Baina, bueno, parte hartu eta hori bizi eta ikusten nola dan finalteko finala. Osea, zuk emango zionuke aukera bat, behintzat lasterketan parte hartzeko. Hori bizitzea, bai. Eta bederen bukatzen duen. Eta bakarrik. Bai. Eixa. Onartzeko pres? Eixa, dobro. Ez, bueno, berak esaten badu... Gure eztabaida batzutan eta batzutan azterre zuekin, baina, uste olako bukaera, baina ez behintzat hoi bizitzea. Eta zuretzat erronka da, tipo bat forma txarrian dagoena hartu, entrenatu arazi, eta olako lasterketa batian parte hartu, eta bentsa bukatzeko gaitasuna badun edo probatzeko. Azkenean Julian kilo munduan baiti ematen du Superman bat izan behar dela, eta guzi gara, edozein pertsona, posera kirola egitea. Nik onartuko dut, baina baldintza bat jarrita. Galdu dituzu, okeres banaiz, 7 kilo edo. 7 kilo edo. Gutxi gora bera. Eta nik eiderri entzunion, 10-12 kilo edo galtzen altzen ditula. Oain arte 7, ez da asko. Orduan, azken aste honetan, adi, pila jarri, eta final horretan parte hartu nahi baldin baduzu, 3 kilo, 3 galdu barko dituzu. 3 kilo, baskulak errango du. 3 kilo? 3 baiatz. Gutxinez 3 kilo. 3 kilo, bale. Oparia beria da, Eskerrik asko. Bale? Targa, tema legezu zeuri. Eskerrik asko. Ismari bakarrik? Ismari bakarrik? Zeuri, bai, kabina. Ismari bakarrik? Sortu zaituen ama, la leche. Guztita gola. Segi. Eskerrik asko, hostia. Serio hartu. Serio hartu. Eskerrik asko, baina serio hartu. Aio, fiera! Baina bai, gudari! Gudari! Kabina, hostia! Zazaz! Kabina, joda zua, baina equipo! Pekadoren dituz, heavy metal. Heavy metal! Irun eskakin baino beto, hau irabaztia. Heavy metal. Venga, sigue, atza. Segi, Ana. Etxo minik. Bichar irabazi. Dana botera hemen. Hostia, me cabi. Tengo bai, heavy metal, dana botera. Hemen sos. Finala parte hartzeko behintzat, ni aukera emango niete. Hau da, nietako. Eta hostia, olimpiadak irabazi da moruan. Heavy metal! Apai. Aitor, Nekan eta Seleta finala hundian daude dagoeneko, poz txoratzen eta lasai.
Aiora, Gontzal eta Naparraren aurpegetan berriz, egon ezina eta arduritasuna begibistakoak dira. Bat lehiatikan kanpo geratuko delako. Ez nuke nahi ez, beraien larruan egon. Urrats bakar bat, paradisuan, ala infernuan sartzeko. Venga, opa. Aiora, Gontzal, zierren borda, venga, etorri. Erori gabe. Harri mentxe ezkerrian. Kaixo. Apa, Aiora. Apa, Gontzal. Guardian. Venga. Harri hortzen, bai. Venga, Jerren. Bueno, kaixo berrize. Kaixo. Ze, gorputza eta berotu alduzu pixka bat. Oin hotza berrio. Hotza berriro. Ura ukituta, bai. Ah, bai, Baina, Hotza gatera den eskau. Gauen alei. Txikarron el norte, bai, baino. Bueno, ba, zuk izango zu hotza, baina beste batek izugarrizko pena. Gorrotxo. Horretxe, bai. Oso triste. Ni geratu naiz, harrituta. Bukaera honetan esan dute urdinek bere gehiago handia berakin, induela kriston esfortzua janarian kontuakin. Igual programazioan ez duela kontuan hartzen janaria eta orain bai hasi dela eta programatik bai igual. Irabaz ez dute igual horrek ere mandio motivazio bat. Claro. Horre, Teresaren kontrendeko duelo hortan, ezta? Nik uste hortan, Azkenin hori, kirola egitea eta lehiatzea azkenin hori daka beraldeare bai, ez? Gero rabia, bat ez du eta pena bat izan da, baina, bueno, seinale hona da, hola sentintzea, azkenin importantzia ematen duelako. Pasako zaio, baina hau ez da bukatu. Eta oainikan lehiak jarraituko du aurrera. Oainikan baduzute aukeraren bat finalean sartzeko. Baina hori bai, eta adi, ze hau izango da, bai, ala bai, azken aukera. Duelo honetan, bi lehendabizikuk lortuko dute finaleko txartela. Beraz, hirugarrena, galtzailea, jongo da etxera bakarrik. Aiora zer, bain ze buruan eta... Ez, guztu nuen igual bi pertsona joan ziala kanpora, eta bintze, pixkat ilusioa piztu zait berriz, Bueno, eta zure kasuan, Gontzal? Ondo, a ber, Bai? demostratu behar. Bueno, Demostratu behar. Hau da proba bat, baina erran daiteke duelua dela. Eta duelotan ondo moldatzen da Gontzal. Bai. Probetan baino nobekio. Bai. Ez dakit zerraite da txipa, ez dakit, kasualidadea, ez dakit zer da, baina... Horrek ongeto dugu askotan, ez? Probetan emaitza txarra eta gero dueletan ondo, dudan ez dakit. Duelo bezala hartu eta... Bai, hombre. Eta ero jarren borda, zuk ere batzu zeia duelo batzuk egin da. Eta gaindituta, bai, hiru. duelo. Bai. Azken duelua. A ber, Zer? ezen errekatik. Hori zibilua eta proba hemen ingurun den. Gaina, zuk izokinekin lan egiten duela. Eskerrak ez duela arrantzatu behar, ez bestela... Zerbaitetik nago mozten, eta ez Bueno, arratzan. hori izango da. Ba, Hostia. berri on bat daukat, bai zuretzat eta bai zuretzate. Duela honetan ez duzu urik probatuko. Bueno, agian bai, eroitzen bazarete. Nik eriketan ongi biltzen hau. Bai, Baina eske, ibili, eske ura da ere iteko ez ibiltzeko. gaur inbar duzute benetan edo maitatu edo gorrotatu Weberra. Ze duelo osoa izango da hor gainean. Teknika, resistentzia, Eta burua. eta buru gogorrak izan. Burua ondo erabili eta buru gogorrak izan, ez etxi. Hirurok hasiko zaretea hor goian, antxo esaita. Eta gero aukeratuko duzu lekua. Hemen daude banderin asko, baina bakoitzak izango ditu 5 banderin hartzeko. Ordon, inguzute, bidaia bat, banderin hartu, eta bizikoa, eta han utzi atzekaldean. Eta ordon horretan, lehenbiziko hurbilena daudenak, gero bigarren hurbilenak eta gero hirugarren hurbilenak, bale? Guztira 5, aldiro bat bakarrik. Ordon, 5garrena antxe utzi, etorri honat, Weberra egiten, eta garaikurra hartu. Lehen itendunak, irabaziko dugu proba, eta finalera. Bigarrena, jungo da ere finalera, eta hirugarren atxera. Nola ikusten zu? Ongi, leheno ikusi naiz nahiko ondo Bai? bitu. Baina, resistentzia, Ja. proba luzi izango da. Eta elkarrekin topatuko gara, Hoixen. eta hor dago koska. Traba asko bidean. Gontzal? Bai. Resistentzia aldetik ondo, Bai. indarra aldetik uste ondo. Eta, Asier, A ber, aitzakirik ez dago. ez. Hau hobeto barra dago, bai ala bai. Bai, bitzela, ubiliek. Aiora ibili zen zu lagundu, nahian. Eta lagundu, gaina, lagunduta. Bai. Ez dakit bain damutuko den ala ez. Bueno, Eh? ez da. Bueno, ba, ordon, 3 kolore aukeratu. Zuei dagokizu. Ni horia nahi dut. Nik galdetzen, hartu. Morea, Nik urdin hartu. Ordina, horilla eta morea. Ongi. Eta eroan, eseita nola. Suertez. Markatureko bat? Ni erditik. Venga.
Aiorak aukeratuko du. Hau, ni hau. Eta honeka. Eta orduan Gontzal, zu mendikan ikusita eskubikoa. Suerte eta Bai. venga, animo, bai. Ba, Eskerrik asko. animo eta onenek irabaz dezatela. Aiora, nahi zuetan zure lekura, poliki. Animo, Naiaren, ba. Eta ba, Gontzal, nahi zuenean, aldatu ez etorri. Atea behiratzen bai da, izan da, esperientzia oso polita, baikorra, eta... Baina nahiago dut, finalera itxen edo bai. Lertu gabe, bueno, lehen baino arrisku gehiago hartuz, hoi seguro. Hostia, akatsak garesti ordainduko dira. Porque pentsatzea naiz banderin bat gure eta jauzi, hori. Bate gurea erortzen bada, ojo. Indartsuna Gontzal ikusten dut, teknika pixka faiatzen bai ere indarrez, gubiek baino gehiago da, teknika aldetik nik uste Aiorak teknika hobuena izatea aldula. A ber, oraingoan. 3. kartutxoa gastatzeko azkena. Ismak ikusi nahi du naparra hori ateratzea nik barrenetik. Ikusiko da. Hirukote, bega, segi eta bakoitza bere lekuan jarri, bai? Asier, galdultzat emango izugu ja duelua. Etxara gai ez da horrati gotzeko. Nikola, Gogoratu, lehenbiziko hurbilenak, gero, bigarren hurbilenak eta hola. Eta katea ezin daukitxu. Ados, hirukote, duelurik garrantzitsuena. Finalean sartzeko azken aukera. Presat zaudete? Bai. Sorte hon eta honenak irabazala. Duelu hasiko da, 3, 2, 1, hasi! Azkarregi. Ziztu bizian nahi da Asier ondo, horregonetan, baina aguantatu barru erritmo hori. Gontzal, kaso eman katearekin. Ez eskuak ez oinak. Eta, hierren borda, azken Wiberren, zuzinen ala nahi bikia. Gontzal, katearekin kaso eman. Eta Aiora besoak gozatuta. Burua Aiaren. Bakoitzak, bere koloreko lehenengua. Aiora, zuk esan zenion Asierri nola egin, eta behira, azkenen ikasle aurretik. Lehenengo hartuta, Gontzal, beste bat pasa behar duzu. Tokatzen den posteraino egin behar duzu, Oin bai, Gontzal. Harrapatu dira gehiago. Ojo. Venga, Gontzal, venga. Asko falta da bainika, baina zaila da. Kateak, hierren, katean ez. Resistencia, amigo. Proba luztia da, luztia. Oso ondo, Aiora, lehenengo banderina jarrita. Bainikan bertzen 4, falta dira. Venga, Asier, zer, puerta zizia eta ustuta jau, zer. Venga. Ondo, Gontzal, ondo. Bona, Gontzalak ere jarri du bere lehendaiztiko banderina. Oso ondo. Venga, Nafarra, venga. Hola, zirikatu. Baina, 3 banderin bana. Venga, bertzera falta. Venga, Jarren, azken posta zuretzat. Venga. Teknika, pentsatu, teknika. Bigarrena, Aiora, piztuta. Ventaja handia, baina mantxo handia.
Hasier muerto. Hasiera gehiegi junda. Jarren moda hasiera. Eta ondo egiten ere teknika da hasiera gotu dela, Aiora, hor zen ja, bigarrena ja jartzear ja. Eta kaso eman besuekin, ze ikusten bazara, guretzen erori. Bueno, ba, Aiorak jarri du bere bigarren banderina, venga, bainikan bertze iru. Hor, Gontzal ja bigarrena bidean, eta Asierrak bainikan bigarrena hartu barra. Eta venga, Asier, ez etxi, zuk egin zuere duelua. Aldek eta hobekien, aldik eta azkarren. Amoririk eman gabe. Edo zein abetzen da uretara, edo zein gozak daiteke. Bona, Gontzal, oso ondo, zure bigarren banderina jarrita. Venga, 2 eta 2, buruan Aiora eta Gontzal. Gontzal, zein da zure kolorea? Horia, Nora zoaz? azkena hartu, Azkena ez? Markatu, Eki bere ordenean. markatu. Zeiarren, arazoak? Venga, Dio! Bueno, Aiora, zure hirugarren banderila, agitz ongi, venga, laugarrena hor zure zain, amaitu arte hemen ez du inork irabazten, ez du inork galtzen. Venga, Jarren, venga. Jarren borda, ongi, zure bigarren banderila, venga, oain hirugarrena bila. Bona, Gontzal, hirugarren banderina, ongi. Momentu honetan, Aiorak 3 lortu ditu, Gontzalek bertze 3 eta Asierrek 2. Venga, gero eta gutxiko falta da bukatzeko. Animo! Opa, venga. Gontzal, venga, laugarrena ontxartuta, utzi bere lekun eta gero busgarrena. Eta venga, Jarren borda, venga, zure hirugarrena okarez da nahi. Ongi, Aiora, zure laugarren banderina, hartu azkena eraman eta etorri. Jarren zer, jartuta do? Zumina. Zumina, ez dago minik. Ez dago nekerik, sufritu behar da. Hakin behar da sufritzene. Ongi, Gontzal, zure laugarren banderina jarrita. Ongi, Aiora, venga, hartu zure azken banderina, venga. Garaipena gero eta urbilo, baina bukatu behar da,
Gontzal, bikia? Ez, bai. Asier, zer, etxita? Venga, Asier. Venga, Ayora, venga. Garri hor azken banderina, bosgarren eta azken banderina. Osondo, Ayora, finalean zaude, zorionak! Venga, azken aurreko txartela zuretzat, zorionak, neska. Salto egin eta hartu gara ikurra. Ondo. Ospatu. Zorionak, Zorionak, venga, ospatu. Joder. ¡Aupa, re Dios! ¡Aupa, Teresa eta aupa Sara, muson diot diontzako. Aupa, joder, jatorrak. Sinetxi, finalen zaude. Venga. Aupa, bikote, venga. Gontzal eta Asier, ez da bukatu. Bi zaudete hor, eta txartel bat, final horretan egoteko. Azken txartela. Venga, Asier, 3. banderina bere lekuan. Hemen txeditu zuen ikan bertze bi. Eta Gontzal horradi joaia bosgarnarekin. Baina, iritsi barduan ikan. Dale, etxe. Postasuna hau. 3. bala gortuta, ja. Azkenekoan. Venga, lesakarra. Ze lesakar mota zehaztu? Azkar hasi da baino. Azkar egi, Hasi zara turborekin eta gero, hemen behartzen du motor diesel. Teknika klabea, Betiko da. Bueno, Gontzal, 5. banderina jarrita, horrek zer esan nahi du? Finalean ikusiko zaitugula, zorionak, benetan, azken txartela zuretzat. Jarren, finaleren atarian, etxera zoaz. Edo guk esaten dugun bezala, etxera bazuzi. Baga, jaitsi hortik eta torri. Bai, kuibeta. Bota sua! Parra, toa. Tuh. Asier, jerren aurretikan eta esan dut, harrapatzet, hemen galduko dut proba. Aurreko proban Weberren ez ongi bili eta nahi nun saiatu Arantzaken du ez, hori? Antzitik jartzen, saiatu behintzat antzitik jartzen eta geroz pasain date. Bastatze batek aurrean ikusia, ziratikan ere, buruari ni pentsatu dut, kabroia, ze hostia. Zin ez de puta garra binen ja segidun ja, anun postura ez nun nahitzona, eta ja segidun ja erretzen. Resistentziko proba zen, baina nabari. Zin ez ongi, Darra, toma por culo. Hemen aurre hartzea nahiko zaila zela uste nun, gero ja elkartu gara eta nahiko ondo moldatu gara, pasaztu, gero zu, oso legalak izan gara. Eta ni Teresangatik iritsi behar nintzen bai. Bai, berangatik. Esan diote, gorri guzti gatik, baina Teresarengatik batez ere. Triste bai. Normala ez, finaleko batetan gelditzia. Ez du zoskatzen, garaikurra? Ez, tata baino, hartu bet. Bueno, basteko! Ayora! Finalista, zorionak! Gerrik asko. Hori poza. Kristona. Eski, ja uste duen etintzen egin, txiko. Azkenengo kartutxoa ondo erabilita. Eta, xiratik bazenun irabazteko espentzarik edo, ikusita proba, gustoko proba, zuretzat? Gustoko, behintzat, pixkako, kontrolatzen duela nahiko txo, bai. Gero, hasi da jerren oso ondo, oso azkar, eta esan dut, bueno, beratzetik txiki, poliki. Arriskok eta hartu ditu, Horre, besuketa, bai, zintzilik eta irristatzen baldin bada edo, zuzenen edoridika uretara. Bai, eske hori zen peligroa, uretara erortzea eta herri baten kontra jotzea. Bueno, ongi, eta besuak ere ongi. Bai. Bueno, zorionak. Eskerrik asko.
bigarrena, Gontzal, zorionak. Zerrik asko. Zure izan du da azken kartutxua, azken txartela. Beti bezala. Eta finalian. Horregatik lasaian naiz gero egiten. Beti biltzen naiz horrepesketan, azkenengo ez dakete, minutuan, azkenengo saioan. Eta bueno, ja finalian. Helburua lortuta. Bueno, helburua seletari irabazten badiozu. Bai, pena. Bien artean hor badirudi hor badagoela zer pendiente. Probatu gabe, baina bueno, finalean ikusiko elgarrekin. Onena irabaz dezala. Hoixen, zorionak, finalin txaude. Eta, lesakarra, zer pasada? Atera zea, bueno, ematen zuen betizu bat horra. Baina, bat formula bezala, turbo. Alduna, aurreko proban, bila ez ridikulo, izizki. Ja, zizera ikaragarri ongi, gaina teknikaldeetik, Isma? Buelta ematen, besarkatzen, morrari. Bueno, besarkatu, bera, ezker besuari no duzu. Hor, mira. Auta. Igual nik uste besuk hobeki biltuztela ni baino, hau do hasi zait mina erretzen, eta besua hartzen aldiro erretzen zen hau nitz, nekature egin naiz, eta gero aurreratu dute biek. Ez duna atzera gelditu nahi, gero remontatzea hitz zaila da, eta psikologikoak ere atzetik joantiare gero remontatu uste bino hau do aurreratu dute. Bai, eta zu ezinean, ja ustuta ez, ja indarri gabe. Kristo minakin, besoko teknika ez nuen ongi hartzen, kristo minara jartzen zian, apoiatzen, eta bueno. Teknika aldetik eta zer mozisma? Hau entrenamentuetan talandu duzue? Nahiko ondo, nahiz eta guztita egon, nik uste dut balantzeo pixka aprobetxatu dela gehiago, gorputza. Goiko aldea pasatzeko lehen behin. Goiko aldea pasatzen bat segido, ja goiko aldea ben pasataz gero hanka bakarrik, baina bueno, kasiko eso gehiago. Eta, Jerren Borda, finalaren atarian. Bai, pena. Eta guk izatu dugun Jerren Borda benetakoa, lehiakorra edo gehiago zara. Zepagite lesionatute bilizarela, baina askotan... Beso ditzortu eta aurrengo hastin tokatu zitzaiten sarituta igotzia, ahal nun egin nun, laguntza handia izan nun, baina ez nun etxi, aurra egin nun. Lesionakin ere bidu lehintxuz, genditu nituen, alduten eman dut. Ono, eta orain bira nortze den finalistak, hortxe ditugu 3 urdin, 2 gorri, nola ikusten zu asuntua? Asuntua zeleta ikusten dut, nik uste dena baino maila bat gora hor nahiz eta burua izan igual kaskarrena, joaten zegoela burua. Zeleta zutu ikusten, finalako. Dar, kriston, da portzento fisiko bat, eta nik uste fisiko aldetik behar dela burua baino gehiago finali. Baita burua baino fisikok lagundu behar du amitz. Hemen munduko txapeldunak gara zer diot. Fisikoa burua baino gehiago. Nik ez dakit. Bitan gutxienez. Bururi gabe, eta seleta kasuan, adibide bezala, aurreko probetan ez zunera, bezi. Ez saiorakin, ez nekanekin, orduan buruena benetan oso garrantzitsua da. Bueno, bai, agurtu hauek, gu agurtu eta etxerreko bidartu gozu. Bai. Bueno, Sakarra, ongizan. Ongizan. Sakarra. Opa! Vale, saca, autoretirale, yes! ¡Apa, Jarren! ¡Apa, crack! ¡Dios! ¡Venga, hostia! ¡Tau! Jarren, garaimena zeretan, garaitu mundu guregen, zorionak! Jau zer da, la hostia! Puta mierda! Zer herria! Hau bai, hotela, hau bai! Txarrika fallatzen dira. Hau dut afinekin agudo. Jerren Borda ze, kutxarika? Aldena. Aldena, ezta? Jerren, bigarrena duela honetan, zuk ere jarraituko uste gurekin. Azken Wiberren, zu zinen ala nahi bikia. Jerren, finaleren atarian, etxera zoaz. Tope, están invictus. Tope! Bueno, bikote, han irriketan ongo dira berian nork irabazi du, ez dakit zer, bat, bi, ez bat izango dian. Orduan, guazen guztiok eta zer esan, eta nire esan hartzen badaiz. Vale, bai. Guazen. Gorrotxaiak kalinda, aiora seguru torriko dela.
Besti, ez dakit. Ez que Gontzale... Fortia zela biztea, baina flogo ikusiot. Hierren hortxe bantzeko dabiz, eta izin izangoen besti. Nuza, etorriko dela dana urdine. Oraintxe! Hale, atoz, jatik daizma. Jota, undidu eraitxue, bixen artin, undidu! Zeba, La hostia, bi urdean bereu gorri bakarra. men bakoitza dago merezi duen lekuan. Hau da, sekaderua. Atzero zautzen hau? Ez? Azteraren, nahiziko aldina? Entzun bai, asko bai. Itxura honak, ha? Hau gure oea. Itxura honak. Zaitor, ongi? Bai, nazka da. Inbituz programa guztile baino, grabatzen baino, gehiago sufriak bi eunin hemen. Beste iztatorro? Azken esan ebatean, kaletuko eta zerbait eman, zer esango ba? Zeintzu gondikala. A ber, espekulatu pixka bat. Bat zeuk elegidiko zendule pentsaugu, zure erabak izango zela da beste bat biren artin duelua. Da, lehenengo duelune jundana bat kala. Zeizitu begiatzen? Gontzalo de hori. Bai, Gontzal, ez? Urdina da. Euro? Gontzal! Apai! Zer, esperatzen duten gontzan hemen. Ba, ez, Hona esan dik gaizki. lehen zeleta esan deu, aiora aurreago zeola, Eskobe. eta orduan aiora espero genuen. Venga, gontzal. Zer, muerto? Zeriona... Zerri asko. Ondinoz dakigu zer? Bai. Zu bakarrik zato zeu zer? Bai. Hazen nahi zute, sorpresa gehiago zer? Bi proba izan dira. Lehenengo bat, Lehenengo bat, zuk grabaziona, Bai. eta bestia zan, gui berra, aiolanda bizi junda proba zoan, batean, ureta jauzia. Eta eskerrak putzan jauziara. Joder, zer, suerte eskase dut. Ni kasualitate biharren, tiki, pon, azkenengoa jarri. Eta azken hartzeko falta eta behan gaina. Azkenengo irun borrak, guztia zeuden. Orduan argi bilbartzan. Eta nestia... A por los tres querer, me cago en Dios. Mentze da kasua, aukera. Cago en la puta. Eta bueno, Zumba da. Barrera, fuera. Bai, hostia. bai. Bueno, galdera, bera torri da. Bera nahi zenuten, Bai. bai? Urdina nahi genuen. Urdine nahi jo, itxe, gorrilla baino. Beste hori jumozan kalea nahi jo. Bai, ostia, ego pena, ostia. Pena, zeren peni, zerato peni, Pena baino. Zeren Ba, peni. ez dakit, pena, azken finean, Guat, itxabarren nesio bere itorteko. Zuzer, bajoia. Bastante. Baina haurek kontraritxeko neuken, haurek irure garrapetako neuken. Epa, Zer? aiora tormakulua zeban! Aiora tormakulua zeban! Abrollo, Bostak. Antzisten oso ona zera, Baina, Epaite egitan bezala, bai, formal baite egita hostixak! Makina! Apa, neska! Torri zeleta. Eskerrik asko, Bai. joko hau. Komunikazio no verbal oso importante. Bueno, hementxe dator aiora, venga, agurtu behar den bezala, eta gero, venga. Apa, Torri hona! Da nila pentsatzen, ja, neska bakarraro berriro. Zorionak. Bai, venga. Hostia! Listo! Joder, konten! Ontxe pozik! Jo, basean ez asku kalafusari, Eta leuko finala zela. Formatan. Jakizu baina? Ondo. Lehen atzoso bastante sufritzen da. Ero emozioa esan du, ero intzala. Zu reakzioak ikusteko. Reakzio, Konpostasuna ona, ez? Ona, hostia. Baina kioto ere konpizatote, hostia. Hiro basi bakarripe. Me cago en Dios, hostia. Baina, zein ondo, joder. Tanak hemen. No, esan nork irabazi duen, eta dena, eta Baina- ja behin hasita. Bakulua zeutorri bat zeuk irabazi Bai, guzen, ez? nik irabazi nik. Bueno, gorri xe mintzit irabazi gu bitxibi. On baskari xe merezik egusta, gutxinin edo? Kauen. Paisak baino gehiago eskatzen. Da, beste bilak zer. Zerrenek kriston zauria hartu du. Eta gorrotxa? Sokara heldu da, Soka heldu da, soka heldu du, baina ez da hilo, eta gure dueloan aparrazken hiru bandekin hartu ditu. Ez que proba, hostia, Gero, azken hiruen borrak guztia zuen. Bueno, Boskote, hemen txituko Bai. finalistak. Ja, ez da sorpresa gehiago izanen, zentzu honetan bintzat. Kalekume bat, diferentzia Eta artean. 3 urdin azkenean eta 2 gorri. Zorionak guztioi. Eskerrik asko. Zorionak, ez da raxa. Eskerranitz. Izandu di aste asko, hilate batzuk entrenatzen. Orduan, bueno, onat iritsi zarete, horrek esan edu, onenak zaretela. Hemen txokago gure Invictusa, gure irabazlea, nor izango te, 2 neska, 3 mutil, 3 urdin, 2 gorri. Gai hobi.
gaino 2 edo 3. Eskopeta ama Edo finalean, bost. jarra, pam, pam. Listo, venga, segi, ba. Zuen artean gaina daukagu duelo bat pendiente, ba, hortzen dokazute finala. Bai, finale, no? Eukiko bena. Hoi da. Bai, antxe demostreko du. Ba, bueno, izango da finala oso polita, Isma. Eta badago beste sorpresa. Ona, hotxa. Ona, esan eta bakiri, ona. Super batean. Baina ez guztiontzat. Ez, 2 izango dira disfrutatzen ahal dutenak edo. Neska bat eta mutil bat. Terran larrainak horritzen nuen. Beti separatzen eskatzen. Lasterketa. Adi, ze lasterketan lehenengo mutilak eta lehenengo neskak, 2 horiek badute gonbidapena, izango dute gonbidapena, urrengo konkisera joateko. Behin, berriro, juteko. Gure kasuan, berriro. Beste leku batean, ez Patagonia. Zer da dituzue? Polita. Kristona, bai. Ez que konkisa kristona, ni ametxetako bat izan da beti konkisa jutea. Zalea naiz, beti ikuste telebistan eta jutea disfrutatzean bertan polita izango zen. Nik eskala honi beti zaten duten, osto, lagotxe reality bat, nina bala apuntau, hemen apunteuna eta hau irabazitxe, igual bihar neukitxo gaukeri dugu, eta kriston emozioia. Baina, zu agontatzean izango da gozia eta ez dut pentsaturen nahi. Baina, bueno, tokatzen bazaizu, ba, aguantatzeko dut. Gontzal. Fordutegiak moldatu behar, baina polita. Etxera lehenengoa zuere laneko ara juten. Hore moldatzire badago, gogo izan ezkero bai bintzat. Tipo gorra, zaildua, bueno, holakoak ere behar ditugu antxe. Esketzi, zu basetxean bai bio konkisen ez? Ez. Lehen berdea, basetxea irabazinean, Bai? inbituz irabazi, Bai? eta gero konkiz. Bai? Triplete. Triplete? Ondo. Ideak. Oi. Eta nekane, bigarren aukera, hor lehenengoan hor etzen irabazi, balantza sartuta. Bai, konkisen egon nintzen, hau niretzat izan da bigarren konkize bezalakua, eta izango zen 3. Ez dakit etxian zer esango Ondo diate. prestatuta eta aldatu ze asko. Honedeko gaina, bale? Bueno, ba, Isma. Horretzen bagea, probak izan dira meningo inguruan neko tensio handiakin. Leku zoragarria. Hori da. Eta, bueno, ba, mendik aurrera ja, finalerako entrenamentuak alderuko dira. Kompletoagoak, ez dakit nolazan, bale? Ez bakarrik teknika. Eta prestatzeko, zenien helburua beti izan da berdina. Zuenetako bat, bai neska eta bai mutiletan, ba, lasterketa irabaztea. Ez programa bakarrik. Orduan, lasterketa irabazteko saia da. Kriston maila dago, baina, bueno, lortzen badugu, primero. Zure buru satisfazio batzeko, ez? Bai. Ikasle finek ikusi lehen. Konkisetu bai. Konkisen ez dut ikusi beste negarra, inoiz ez, hemen baino. Zerbait izango da, baina izango izango oso bat. Ez zu munduko txapelduna zera, ezta? Bai, momentu Oain arte. Sorte hon, benetan, ikusi dugu elkarantxe finalian, prestatu zateizten a tope, Hori. Eta, bokari bemuso, ez dut izan untxa, entrenatu, bai tope. fisikoa, bai burua, eta irabazi. Irabazi, Eta ero, han ikusi dugu elkarrete, konkise. Eta han ez nahi izan jatorra izan. Finaleko daturen bat ez diguzu emongo? Non izango da, eo? Bai, sekatuta zaudela. Venga, agur. Venga, Aio. Agur. Joidu ari, joidu! Banagean, bat baino gehiago. Bat baino gehiago. Hori seguro. Bueno, bestela. Hostia! Txapelunak, Hau zinpostuko nazko? Teresa zinpostuko da. Bere esken diote garipena. No puedo bai. Eta gainontzeko gorriak eba. Bai. Topera, ontsa ja, hostia, motivazio dauli hon. Baina da lasterketa. Ez da, ez sare bat, ez jumar, ez puta, semeki betez. Lasterketa. Hane hongo jugu, Lasterketa. Txani nun da zer da nola izango da, baina hane... Bien. A morir. Zanok nahi dugu junez, konkisea. Bai. Ez? Ni egia esan, ni oso gaizka galputeko. Ba, bueno. Ba, bueno, hoi ez irabazi orduan. Ez irabazi. Galduko ez da. Horaiz, hasiko naiz, ai. Lurra bota eta listo. Neuri erdera xumiaz ez da izela moldeko nintzenan. Ni ordena zondo. Ni neuz. Ni desastre. Hau pasau derzen dara deltzeko, Oidek. Ahondi uste Zuek zeu. gutxillo. Guk hemen pasa ditugunak. Zuri, hemen hoteli luntxi beste data. Gabe guztien hotein data. Gorrotxa talesi esker, azkenean parritxek, hauekin, baina... Osa, gaian azkina baik ez da, gaur ja... Agur sekadero. Agur sekadero. Suamo, ni. Oio berena! Jata txikiko aldeo sekadero hori dana. Venga, etxea, paskaltzea, mesez. Venga, hartu trastik, guazen, amendik.
Hartu aiz. Puta txoria, gapen, jo. Puta txoria. De premio. Puta txoria. Ordu asko indeia, eskorikin. Vamos, te botatzen ezakitekin. Aburuan! Apurtu, me cago en... Herri askori, hostia! Ei! Eteko zuen gozerik ala! Oina ara, izango. Zapazin. Orkuloi. Oina ara. Bueno! Dale, agur sekaderu! Final izango elkarren barri. Venga! Y manta batean utxa recuerdo mouro, ze hostia! Mazat, pinizak hartun, euroko hartun. Bitxos beteik daude. Kaixo eta ongi etorriak izan zaitezte izan Invictuseko final handira! Jora, primeran. Epai! Ja, nekea anotatzen da, Alapan bera bikain. Hogei. Bola, txarto. Bai. Izugarrizko denbora!